bakarrak esango lukeen bezala, historia ezagutzen genuen, egia ez. 80 urte behar izan ditu gure senideei, gertatu zitzaienaren egia ezagutzeko. Beraien etxetatik indarrez eraman eta Otxaportilloko leizean erail zituzten. Otxaportilloko leizea oroimen eta askatasun topaleku izan da, eta izango da 1980-tik hasita. Bertan, urtez urte, monolitoaren aurrean, familia handi bat elkartzen gara gure senide eta lagunak omentzeko. Ezin ditugu ahaztu, historia hauen itzalpean, 11 emakume egon direla. 11 emakume indarrez eta kemenez, bizitzari aurre egiteaz gain, beraien seme alabak askatasunean, zintzotasunean, justitzean eta maitasunean ezi zituztenak. Nire aitak esango luken bezala, isiltasuna despeitu da. Familiaren izenean eskerrak eman nahi dizkiogu Otxaportilloko senide guztiei, Urriengo udalari, Etxarrian Azko udalari, Nafarroko gobernuari, Aranzadi Zientzia Elkarteari, Espreski Paco Etxeberria Forenseari eta Lourdes Errasti. Gaur bizitzen ari garen unkigarri eta historiko hau zuei esker izan da. Eskerrik asko eta zorionak denoi. Nafarroan, etzen gara fronterik egon. Hala ere, terrorearen agintea jarri zuten martzen, eta 3.000 pertsona baino gehiago erailak izan ziren. Urdiainen ere, gertaera latzak bizi izan ziren. Francisco San Roman Galbete, gauez eta bortxaz bere etxetik eraman zuten, herrian bildurra zabalduz. Ondoren, Otxaportilloko simara eraman zuten, eta bertan erail eta bota zuten. 80 urte pasatu behar izan dira guztiok genekien egia, ofizialki ere egia izateko. Hortzaz, bere etxetik eraman zutena, egun argiz eta ohore osoz herrira itzuli da. Ongi etorria, Francisco San Roman Galbete. Urdiainan eta gure bihotzetan, beti egongo da toki batzuretzat. Hemen zaudeten guztioi agurtu nahi dizaituzte ere, baina bereziki ekitaldi honen protagonistei, Francisco San Romanen familiari, hain zuzen. 81 urte hauetan zehar bere memoria ahaztu ez duen familia, beti ere bilaketan jarraitu izan duena. Gaur, gure historian inoiz gertatu behar ez zen kapitulo bat itiren, egia, justizia eta erreparaziorako eskubidekin batera gertatu zen ez errepikatzeko konpromisoa mantentzea da hain garrantzitsua. Gertatu zena oroitzeak lagundu behar gaitu gizarte etikagoa eta justuagoa bat eraikitzen. Eta hau zera Nafarroko gobernuaren konpromisoa. Eskerrik asko. Bai, familia beti uste zuena, orain egia bihurtu da, ziurtatu delako, benetan ba, bere zurrako leize horretan botata zeudela, eta horretik eraila izan zela, era ilegal baten eraila izan zela. Bueno, agian bai, edo agian gehiago ez daude, eta gu zorionez izan ditugu 9 pertsonaien gorpuzkinekin, lortu dugu 9 pertsonaien ADN frogak izatea. Baina, bueno, behiratu behar dugu, por si acaso, ziurtatu behar dugu gehiago ez dauden. Bai, bere momentuan ez dakigu oraindik ere zeintzuk sartu zituzten kaja horretan, baina inguruan zegoen guztien jaso egin zuten. Guk ez dugu beste arrastori topatu kajatik kanpo. Baina izatekotan egongo dira grabaren azpian. Baina baita ere hori, kaja horretan sartu zituztenak oraindik ez dakigu zeintzuk izan ziren, segurazki zenitarteko batzuk izan ziren, baina zaigu inor hurbildu esan ez guk egin genuen halako egunetan egin genuen, halako urteetan egin genuen. Hori ere datu baliogarri izango litzateke. Edozein datu izango norbaitek balin badu datuaren bat edozein adelarik, ba danok eskertuko dugu, baina balioko duelako, ba ikerketa guzti hau jarraitzeko.